Harremanetarako nazioarteko taldeak ere bere bukaeraren berri emango du, urrengo astean, gaur bertan jakinarazi du, bukatzuta emango duela ibilbidea. Nazioarteko irazatze batzordeak ere bukatu zuen bere bidea, iaz, etaren armaga batzea ondoren, eta Herritunan zentroak ere aurten bukatu du etaren bukaeraren ondoren. Beraz, nazioarteko egitura laguntzaileen bukaera iritsi da HNT-ren iragarpen honekin. Kurrin izan da, talde horren buru koordinatzailea. 2011ko otsailean sortu zuten, bakea eta normalizazio politikoa lortze aldera Euskal Herrian, baina Kurrinek berak lehenagotik bazeraman lan bat hemen. 2007an bertan egin zuen Ezker Abertzalearekin lehendabiziko bilera, 2009an Lokarrekin harremanetan hasi zen, 2010an Bruselako adierazpena bultzatu zuen, eta, bueno, ja behin sortu eta gero, Aieteko konferentziari burura datorkigu, irugunera eta jarduera armatua bukatzuta eman zuelako. Eta arrezkero mugitu da, foro sozialetan, bake forunetan, Parisen ere izan zen bake konferentzian, Asamblea Nazionalean. Eta bere lanan ondorioz, da beste jende askoren lanan ondorioz, eta jarduera armatua bukatu zuen, izan bezala, armagabetu zen, eta aurten bukatu da. Sortu ere legeztatu zuten, Espainiak legeztatu zuen, eta hor geratu dena, erabateko aldaketari gabe presoen izan da. Kurrinek espetxe politika berri baten inguruan maiz hitz egin du, izan ez, gatazkaren irtenbiditzat bezala hartu behar dela presoen auzia, baina hor ez da erabateko aldaketa hori eman, beste kasuetan bezala. Frantziak espetxe politika mugitu du zerbait, egiaz armagabetzen ondorenetik, eta Espainiako gobernuare hasia zerbaiten. Urrungo astean, asteartetik osteunera etorriko dira HNT-koak Euskal Herrira, eta asteazkenean egin gaute Aieten lehendabizi konferentzia eta ondoren ekitaldi bat. Beraz, harremanetarako nazioarteko taldearen bukaera izango da, eta Kurrinen 10 urteko konpromisoaren bukaera ere bai.